Askotan, beharrezkoa izaten da aktore protagonista jendetzari begira aurkeztea. Esaterako, irakaslea ikaslei begira, gertalaria kiroltaldeari begira, eta abar. Filmatu nahi dugun egoerak bi elementu nagusi ditu. Aktorea eta jendetza. Aktorea beti protagonista izango da, eta jendetza garrantzia handirik gabeko talde arrunt bat bezala filma dezakegu, edota protagonistarekin erlazionaturik dauden talde txikiagoetan banatuta. Ikus ditzagun bi adibide. Demagun gure protagonista kalean diharduen saltzaile bat dela. Kale ibiltariak saltzailearen aurrean gelditzen dira jakin minez. Protagonistaren eta taldearen artean ezarriko dugu ekintzaren ardatza. Ardatz hori euren begiradek zehaztuko digute. Beti egiten dugun bezala, ardatzaren aldeetako bat aukeratuko dugu. Eskena honen filmazioa honela buru daiteke. Bat kokagunetik, bai protagonista, bai taldea hartzen duen egoeraren planoa lortuko dugu. Bi kokagunetik, protagonistaren atzealdetik, taldeko plano bat hartuko dugu. Planoan, protagonista bizkarrez eta taldea aurrez izango ditugu. Hiru kokagunetik, protagonistaren gerriko planoa hartuko dugu. Plano honetan, protagonistaren esfortzua ikusiko dugu. Lau kokagunetik, ikuslegoaren erreakzioa ikusiko dugu. Ikuslegoa isilik dago, ez dio kasua hundirik egiten. Bost kokagunetik, protagonista ikusten dugu berriro, albo batetik eta plano amerikar baten bitartez. Hartu ditugun planoekin arazorik gabe muntatu ahal izango dugu eskena hau. Demagun protagonista irakasle bat dela eta ikasleek jarrera aktiboa dutela. Eskena honela planteia dezakegu. Alde batean irakaslea dugu, beste aldean bi ikasle bata bestearen gandik aldenduta galderak egiten eta gainerako ikasleak adi-adi. Irakaslea eta ikasle bakoitzaren artean euren begiradek zehaztutako ekintzaren ardatz bana ezarriko dugu. Irakasleak eskenaren epaile giza jardungo du bere begirada ikasle batengandik bestearengana aldatzean euren galderak erantzuteko. Gainera, irakaslea eta ikasle bat hartzeko kamera barrualdeko angeluk kontrajarrietan koka dezakegu. Eskena honela filma dezakegu. Bat kokagunetik egoeraren planoa hartuko dugu dena erakusteko. Bi kokagunetik, kanpoaldeko angelu kontrajarritik, ikaslea bizkarrentz ikusiko dugu eta irakaslea aurrez. Hiru kokagunetik, triangeluaren oinarriko bestealdeko kanpoaldeko angelu kontrajarritik, irakaslea bizkarrez ikusiko dugu eta ikaslea aurrez. Lau kokagunetik, barrualdeko angelu kontrajarritik, soilik irakaslea ikusiko dugu. Bost kokagunetik, barrualdeko beste angelu kontrajarritik soilik ikaslea ikusiko dugu. Seigarren planoa egiteko, lau kokagunera joko dugu, eta bertatik irakaslearen jardunaren bukaera eta beste ikaslearen ganako begiradaren norabidearen bihurtzea hartzen ditugu. Orain, ekintzaren ardatz berri bat ezarri beharko dugu. Jarrai dezagun filmazioarekin. Sei kokagunetik, irakaslea bizkarrez mugimendua bukatzen eta ikasle berria aurrez galdera egiten hartuko ditugu. Planoa hartzeko, kamera triangelu berriko kanpoaldeko angelu kontrajarrian kokatuko dugu. Zazpi kokagunetik, beste aldeko kanpoaldeko angelu kontrajarritik, ikaslea bizkarrez hartuko dugu eta irakaslea aurrez. Eskena bukatzeko, zortzi kokagunetik, barrualdeko angelu kontrajarritik, ikaslea hartuko dugu.